Itxaso nigerixan ez, baizik eta saldi. Barnekaldian egon arren, lotura estua dauko itxas arrantza eta arrantzaliekin. Zurak lotzen dago Gipuzkoa barnekaldeko itxaso eta Kantabrikoa. Eta zura da Antilloko ermitako ezaugarri xabaitza. Zura, zuretzat, zuentzat, gaurko abenturia ere. Abentura hitza entzun dut, ba hori hemen Gipuzkoan, non nahi eta 11 modutara. Gaur bertan egin dugu hitzordua, Igartubeiti baserrian. Igartubeiti, 16. mende erdialdean eraikitako baserria da. Zaharra, bai, oso zaharra, baina erortzetik urrun dagoena. Imanol Rodríguez Zabala Tolosarra egun desberdin bat bizitzera animatu da. Eta berarekin batera, Amaia Rodríguez Zabala ere etorri da. Egunon, Paria! Egunon! Egunon! Ongi, torri! Ni Julen. Ni Manol. Ni Amaia. Aupa, urte askotako. Aupa, berdin. Anaia arreba zaiera zauztie. Bai. Eta Tolosa aldetik zatoze ez? Bai. Tolosa bertako, bai. Baitu zelako leku edarrian juntau garen? Leku polita, bai. Baserri ederra, 16. mendekoa. Baserri lanetan? Ba, egia esan ez. Eta sagardua itxen? Sagardua edan bai, baino... Inez, Bueno, ba, hemen gaude, Tolosa aldetik ona etortzera animatu gaituzte, ba, esperientzi berri bat bizitzera, ez dugu ezer ezagutzen eskualde hau, baina, bueno, oso animatuta etorri gera eta abertzer espero digun gaurkoan. Hemen gaude Igartubeiti baserrin eta ez dakit, baserri lanen edo sagardo egiten jarriko iguen, baina, bueno, esperientzia berri bat bizitzeko prest, beste eskualde bateko gea, baino pozik eta irrikan beste eskualde bat ezagutzeko. Bueno, alasai, ez gane ez lanien jarriko gaur, baina aprobetxako bizitetako baserrixa barrutik, ze oso leku berezixa da, eta gaurko abenturia hemen txasiko. Oso ondo. Ederki. Jatorrizko, egurrezko egitxura bikain mantendu izenak eta barruen daukon sagardo tolare erraldoiak bihurtzen daue Igartubeiti Euskal Herriko baserri interesgarrienetariko bat, duda barik. Aupa, Iban! Egunon! Kaixo! Kaixo! Ni Julen, hemen Tolosa aldetik atoz. Amaia. Urte esotako. Tolosa aldetik. Egarki, ongi etorri. Gipuzkoako eskio itxaso herrira, eta bueno, Igartubeiti museora. Ja, mil esker, Aukera mutiarren ikusteko eta gozatzeko honetaz. Aukera politia ikusteko, bueno, hau izango litzateke 16. mendeko baserri da, Igartubeiti, itxura era, 1540 eraik izana. Bai. Eta oso kuriosoa da, bere zurezko egiturai dagoke honen, eta bueno, barrun ere baitu bere altxor batzuk, eta gure gizarteen historie bilakaera nolako izan da ezautzeko aukera paregabea da. Bai, gaina gauza berezia entzuten hemen, dana zahar berritu entzan, baserri, eta horretarako entzuten dena desmontau. Bai, Pieza desmontau zuten, hemen ikuste juzuen egurzati guzti, dana puzlea izango alitzezela desmontau, ikerketa baten, eta gero berriro montau zuten, pixkat guk ezautu da izateko. Eta hori gutxura ze urtetan izan zen? Hori izan zen, 80. hamarka bukaeran egin zuten. Eta gero ikerketa horren ondorio ezela ikusi zen, Igartubeiti dela baserri dolarea, ez da, dolarea noiz bai entzun dezuen. Bai, claro, bueno, eskenean... Bai. Bai, bai. Bai. Esken prensa, sagardua itxeko... Hoixe. Sagarra prentsetako eta suku batateko... Makina, ez da? Bai, da justu, hori, 15-16. mendeko makina bat edo izango litzatekena. Eta berezia, ze horrelako baserri dolarea itezuenen, arotzaiek edo garai hartako arkitektoiek, pentsatzen zuena, izatez da, bueno, lehenengo dolarea egingo dugu, bai? Claro. Eta gero etxea. Ja. Bai, eta berezia alde horretatik. Bestela igual etxia inda gero dolaria zin zahartu barruan. Claro. Jardun komerik, así que... Eta egisa da, nik entzundo sarritan, Euskal Herriko baserrixan jatorrixa dela, azkenian
hau izan zela, arrazoia baserri sortzeko, ez? Behar zelako zahardu ditzeko leku bat, Holanda hori? Kasu batzutan, bai, zonan arabera. Adibidez, Euskal Herriko iparri xuri aldean edo, sagarra zeon ingurudan eta badirudi horrek eragina handia aukizola. Horrek ez esan nahi, hasieran sortu zian baserri guztik, dolarea zutenik, baina asko bai, zonalde batzutan asko bai, eta badirudi adibidez, 200 urteko tarte baten, gutxi gora era, 1200-etik 1600 ingurura arte, adibidez zela, Gipuzkoa hartzen baldin badugu, Gipuzkoa makarrik horrelako milaka baserri eraiki zituztela, milaka baserri dolare. Bai, milaka? Milaka, bai, milatik gora behintzat eraiki zituzten. Izugarria, gaur egun jartzea pentsatzen da, nola da posible, duela 500 urte ez, olako eraikuntza batzuk eta egitea, eta olako kantidadetan. Gainera, kontutan hartzen baldin badu ikusten zute dana egurrezkoa dela. Aritze egurre. Aritza, ez? Aritzaren egurre, batez ere aritza erabiltzen. Pentsatzen baldin badu olako baserri bat egiteko, gutxi gora era, gutxienez, 50 aritz behartziala baserri bat egiteko, 1000 baserritik gora eraiki baldin bazituzten, pentsau, basoak zuen garrantzia eta ze suposate zuen guzti horrean. Orduan aritza gongo zen pinu baino geixago, Dudai gabe. Eskertuko nagoen gaur egun, beste pinu. Bai, gaur egun. Hori ere baserriren historien parte dela esan dezakegu baita, ikusteko gizartean nola aldatu da, horrek ere eragina dauka. Baina oso kuriosua da, egotia milaka dolare baserri, ez? Bai. Nolate esan, azkenian, imaginatot, behar zana, sagardo piloa behar zan, batez ere, uste dut, itxasontziak eruten zailako balearrantzan terrano barata, ez da? Bai, kuriosoa da, gizarte hortan, garai hortan, sagardok betetzen zuen lekua, gizarte hortan, ze batet izan, egunerokotasuneko elikagai bezan. Claro. Gu gaur egun igual ulertu dezakegu edari alkoholiko bat dezela, eta nola gure gizartek eman dion kontzeptualizazioa gaur egun pixkat hori da, baina garai horretan ulertu behar dugu elikagai bat zela. Egunerokotasuneko gizarte horren elikagai bat. Eta gero zuk esan bezala, bazeuken merkataritzari lotutako puntu hori, zubi hori. Itxas merkataritzan, kontutan hartu behar dugu, 16. mende nahi gala komentatzen hau dena, ez? Eta garai hortan globalizazioa hasten da. Amerikan konkista eta guztia dena. Gaur egun ezagutzen den munduan hasiera hor dago. Horrek mundua zabaldu dintzen. Eta itxas merkataritza horretan, Euskal Herriko kostak garrantzia handia eukizun, botere pixka bat bazeuken, balearrantza zala, Ameriketako merkataritza zala, eta orduan, lehen gai bezala, sagardoa garrantzia handia izan zen, merkataritza bida luze horietan eramate zutelako sagardoa itxasontzietan. Bai balearrantzalek, bai merkatariek, eta kantidade askotan eskatzen zuten, edo eskaria handia zen. Baina da zute, pixkanaka, barrutiek ikusiko. Bai, idezietan hau, sartzeko, bai. Hale, guazen. Bai, barrura sartzea merezi du, Antzinako baserrien egiazko bizitza birsortzen duen museo bihurtu da eta. Bertan, duela 4 mende euskal baserria nolakoa zen jakin daiteke, zuzenean eta interferentziarik gabe. Argirik ez, jatorrizko altzari eta tresnak, orduko usain gozo eta lurrinak, Bitu, esan duguna dolarea, ez? Igartu diti baserri dolarea badala, hemen txe daukeu. Hauxe izan litzeke lehen esan bezala. Hauxe egin, da gero etxea egiten zuten. Eta hemen, iraietik azarora bitarte, sagarruzaren arabera, egunero, hilabete dietan, hemen lan egite zuten sagardoa lortu alizateko. Justu, gu gauden txoko hau, patx aska izena da, nengo oinarri honek da, dolareko oinarria. Eta guain hemen ikustu ditugun pieza guzti hau edanak, prozesua hasten zanen, iskinan egoten zian. Patxaska utxik egoten zan. Orduan, sagar guztia, hemen hartzen zan. Hau dana, sagarrez betuta. Dana sagarrez, Dana sagarrez betuta. Dana sagarrez. Bai, hori da. Eta gero, hartzen zuten olako erraminta hau, pisoia izena dana, oinutxi hartzen zian, abarkak eta dana kendu, eta hemen hastezian, golpeka, sagarra jotzen.
bai? Hortik sagar jotzea edo, kirikoketa festa edo hortik etorriko litzateke, bai? Sagarra jotzeko garaien, lan hori musikan edo erritmon bitartez jolas bihurtu zutelako, erritmo jolas bat. Txalapartan ere entzun ditzakegun erritmo jolas horiek. Garra, baserrixa, Bai? Ai, zaldiak? Zaldin ibili behar gara? Bueno, Igartu Beiti ikusita gero oso pozik. Ibanen adierazpenak oso ondo egon dira, espero Euskal Herri nolako zehoze ongo zanik, eta harrituta egia esan. Eta orain, zaldian ibiltzera irrikaz nago eta nora eramaten gaituzten. Izan da zoragarria, da Euskal Herriko altxorra eta pena mereziduera bat etortzea hona, eta gain zaldin ibiltzagoaz eta txoratuta gaude. Baixo, Marian! Egunon! Bueno, hementxe nator, Imanol eta Amaiekin, Gipuzkoa beste modu baten gozatzeko asmoakin. Hornotan zaldian. Harrituta geratu dira Imanol eta Amaia. Inondik inora ez zuten imaginatzen Gipuzkoa zaldiz ere deskubritu zitekeenik. Bai, alda eta makina bat ibilbide zoragarri dago gainera. Guk Igartu Beititik abiatu nahi genuen, eta Legazpiko Ormazarreta zalditegiari esker horretarako aukera izango dugu. Marian Lasa zalditegiko arduradunak ongi etorria egin die. Esku ezin hobeagotan utzi ditugu Julen, Imanol eta Amaia. Pozik doaz, urduri, baina pozik. Izan ere, nork ez du inoiz zaldi gainera igo nahi izan. Nondi zatozte, Amaia? Tolosatik, eta ze ezagutzera etorrezate, Goierri? Zer? Goierri ezagutzera? Bai. Bai. Zula saikun, zaldiako dituta dare, ibiltzen, egiten ditugu rutak igandero, hauek zalditegian ohituta daude. Bai, honek bakarri doiaz, ez? Tiratu eskua eta eskumera jugua, bale? Bale. Gelditzeko bi eskusin atzera. Ze ondo, ez, Amaia? Bai, impresio pizkat baino. Bai. Hori lehenengo altura eta da. Bai. Lasai, zaldiak ohituta daude. Zaldi hortan, 6 urteko muiak montatzen dira, osake. Haiek ez daukie. Epura hontan, Bai, ez daukie batek isurik. Zalditegiko idoiaren azalpenei kasu egin ezkero, arazorik ez aurrera egiteko. Eta nora joango gara? Zein izango ote da gure gaurko helmuga? Berdin dio, lasai goaz, gozatzen eta iritsi bitartean gainera, zaldiz paisaia zoragarrietaz disfrutatzen. Gaur egingo dugun ibilbidea izango da Igartu Beititik Kizkitza bidea ezagutzeko. Eharra dago, Bi aldiz, apurtxo bat. Gauza bolitxa da. Altura ematen dugu. Bai, hain hobeto, hasieran eman dituen impresio pizkat baina. Altura pizkat. Bai. Emai oso biankekin pizkat. Aiztu galdera ba? Osea, estriboa ez zalde egiteko, adibidez, nik nahi bat zaldia ezkerretan jutea? Nik tiratet ezkerretko eskua eta kontrako hanka. Ni eskukin aho aramaten dut eta hankakin gorputza. Azalpen guztiak jasota eta hasierako beldurrak kenduta. Beraz, disfrutatzeko momentua da. Bagoaz! Ahí va. Apa, Amaia. Venga, Amaia. Lehenengo esperientzia, Gustau? Jo,
Bai, ni bialdi nago libritxa eta eskerrak, ze bestela hasian hor galopien, Dios, gura asustatu naz, Ni ja galdetu jot Mariani noizko bigarren aldia, bigarren saioa. Bono bat ateratzeko, prestatuta zare. Ni guztuateako nun, Nik bai errepikatuko nun esperientzia. Hasieran pixkat impresio eman dit, baina errepikatuko nuke. Nik uste dut lehenengo impresioa izaten dela zaldi gainera igo eta alturak eta... Joen galopia, honezko iniz badi, bilurtzeko zelakoa, Baina zaldiak ohituta daude. Claro, honez zalditxak ohituta daude. Ba, nik ikasi nahiko nuke, bakarrik ibiltzen, zuek bezala. Hombre, nik uste ni askotan pentsau, bai. Izan dira gauza bat oso politxa, ze ni beti gustatzen jaben, ni bizikletan ibiltzia eta motorrian da holan, eta hau nik uste dela beste esperientzia bat, pasaiaz disfrutau eta... Menditik, lehen ikusi hona, hauxe, zegoak izkitza, ez da? Hori da, pagolari handi hori, hor gainean da hona da, antena bat ikuste da. Hor pagoa hausena, ez da? Pago saia handi bat dago, hori da izkitza. Hementxe, heldu garek izkitza saldixen, kriston esperientzia izan da, ez da? Bai, oso polita. Oso ona, osake, bai, mila esker, Marian, eta Ormazarreta ekipo da nahi, laguntziaren, eta hoxe, zoriontsu izen. Bai, baserra. Ondo segi. Haindu eta gozatu tope. Agur. Bueno, esperientzia oso polita izan da, egia esan da hasieran pixkat bildurrez hasi naiz, baina gero izan da zoragarria benetan, eta errepikatzeko modukoa. Menditxanpa izugarria, ikaragarri gustatu zait, zaldiak oso ondo portatu dira, Ormazarretako pertsonala oso jende jatorra da, nire zaldiak kamaron izena zuen eta uste dut oso ondo eman garela eta emateko oso erreza zen. Eta bueno, errepikatzeko modukoa eta orain goazen ermita ikustea. Itxasargi bat, hemen Gipuzkoa barnekaldeko menditontor baten, ermitxan, zelan ba. Eta ez hori bakarrik, ermitxa barruen dauk izkitzako aman irudixa, itxasontzi baten barruan, baitxa. Kizkitza inguruak lotura estua duelako itsasoarekin. Bertako zura erabilio izen eta itsasontziak egiteko, eta arrantzeleek fede handia izan diote hango Ama Birjinari. Itsasargia ere jarri zuten ermita alboan. Kizkitzako Ama Birjinaren ermita itsason dago. Herriaren eta Mandubia mendatearen arteko muino batean. Aldare nagusian, Ama Birjinaren irudia arrantza ontzi baten gainean dago jarria. Lehen aldiz horrela ikustean arraroa gerta daiteke, baina badu hala izateko arrazoia. Galdetuko zuen, ez? Segatik hemen, Gipuzkoa barnealdien itxasargi bat, mendipuntan, kuriosua, ez? Kuriosua. Ze uste oso, zeatik uste oso izango zala itxasotik lehen referentzi bezala erabiliko zabiela edo? Igual bai, ez? Hombre, zaila da, ez, ikustea. Bai, ez dala ikusten... Berez? Handikan ez da, itxasotikan itxasargi hori ez da ikusten. Ja, 25 kilometro hemen dauz. Eta justo Zumaia gongo zan antxe. Eta gisa da hor parian dagoela mendi bat, izarra izeneko erabiltzen zabela lehen hau itxasotik ikusteko, oza, zua itxen zabela referentzi bezala, baina hau, ni esan duztienez, ez da, itxasotik ezin da ikusi. Orduan, berez, zergatixa da, atate zabelako basonetatik ontzigileak egur pilo bat, aritza ongo zan asko, oin pagu ikusten duguen, baina haren aritza asko ongo zan, eta atate zabela egur pilo bat,
Eta orduan, baina maitxasunez, omenaldi bezala, hemen itxasargi bat jarri gauze, zaten dagoen egurdanakin, ez? Eta, bueno, ondo pentsa, jabentzat hartu bakarrik ez, ez? Zer emun bai. Eta, bueno, oina azkenian, kriston garrantzi hartu hau, ez? Itxasargi horrekin. Eta berandu hau, 1954an, askoz berandu, hori izango zen antxina, 16. mendian, ero jarriko zabena itxasargisa. Eta, ja, 1954an, erabaki zabien, itxia ermitxia, itxasargisa mantendu, eta ermitxia hain, eta ermitxia emusotzien itxasontzi forma. Hau izango zen proa, aurrekaldia, eta beste atzian popa atzekaldia. Bai, eta oso kuriosu, egixe esan. Leku polita, bai. Itxaso nik hasi baten pentsatzen relazio ohiko zabela honekin, baina ez dauko zerikusirik. Itxason izena eukitzia herrixakola. Gure kulturaren zati handi bat zurari eta sagardoari zor diogula argi geratu da Igartubeiti Baserri Museoan eta Kiskitzako ermitan egindako bizitekin. Beraz, gaurko egunak ezin du aurrera egin sagardotegi batean sartu irtena egin gabe. Gaurko bazkaria Oiarte sagardotegian, Zerainen. Oiarte baserri zaharra eraberritu egin zuten 2002an eta nekazaletxe bihurtu 17. mendeko baserriaren espirituari eutsiz. Ondoren sagardotegia eraiki zuten, modu horretan sagarraren bueltan esperientzia oso bat bizitzeko aukera eskainiz. Sagardotegiko menuak ez du inoiz hutsik egiten eta bertako eta Goierrialdeko sagarrarekin egindako sagardoz lagunduta bada, hobe. Tokian tokikoa baita zaporerik onena. Ederto bazkaldu eta gero indar berrituta gaude beste esperientzia bat bizitzeko. Beraz, bagoaz Zumarraga aldera. Imanol eta Amaia gustura daude inguru hauek bertatik bertara ezagutuz. Gipuzkoa beste modu batean bizitzen. Oraingo honetan Antioko ermitara etorri gara. Kondairen arabera, kristauak Antioko ermita eraikitzen hasi ziren eta gentila berriz hausuntzitsu nahian, aizkorritxi botatako harrixekin, azkenian tenplua jasotia lortu zabien. Antio, Zumarragako eliza nagusia izan zen 1575an herriguneko jasokundeko amarena eraikitzen hasi ziren arte. Erromaniko gotiko estilokoa, elizak kanpotik arretarik eman ezarren, barruko zureria ikusgarriagatik da ezaguna. Bueno, Raquel, ona etorrin bigitzen nolako leku politxa eta berezi xagonda hemen ez, etorri beharra zakoen da egixe esan posten az tortzia joselako eraikuntza ederra ez. Eta, bueno, seguru zu kontetan duzku zuen datuekin, ondion eta gehiago balorauko gelaz nun gauzen ez. Bai, bueno, gauz apur batzuk kontatu ditzaket. Bai ez, seguru. Bueno, ez dakit ikusi zuen hau Antioko ermita da, oso eliza zaharra da, guk ez dakigu exactamente noiz eraiki dan. Dakigu urte batzu gutxi gora bera, 1376 urtean dokumentauta dago, baina ez da eraikitzeko garaia, eta ez dakit ikusi zuten nola eliza izateko oso itxura ezberdina duela, edo beste gauza bat ematen duela. Honek emoten du gehiago baserri bat, eliza bat baino, eta hor kakoa dago. Hau eliza izan baino lehen, segurazki eraiki izan defensa moduan edo eraikin bat zan jendia biltzeko. Zumarraga, herria, hemen goian sortu zen, hemen ingurumeneko baserriak ziren, eta toki hau oso estrategikoki oso ona da bidatzeko. Hemen mendiaren altuan gaude, eta hemendikan dana ikusten da. Orduan, hemen egin zuten eraikin bat jendia pixka babesteko eta nola Zumarragaren erdian zeon, azkenean erabaki zuten hau eliza bihurtzea. Orduan, elementuak ipini zituzten eta
baina batez ere, atentzioa deitzen du hemen teiatua, daukela itxasontzi baten forma, ez? Apurtxo bat nabaritzen da. Bai, ez? Bai, hori adrede aproposin da, bai. Hori izate duzula, gisa esan, bai, izango zen itxasontzi bat alderantziz bezala, ez da? Bai. Gutxinaka urteak pasata, Zumarraga gutxinaka haranera jaitsi ziren, zeba erreka dago eta pixkat babestuagoa daude, orduan erabaki zuten beste eliza berri bat egitea. Horregatik, nola eliza berri jain zuten, honi antigua, nora zoaz, a la antigua iglesia, hortik gelditu zitzaion la antigua parroquia. Euskeraz, antio aldatu dio apurtxu bat, baina hortik dator antio eta Ama Virginia da, Antioko Ama Virginia, baina beraz Santa Maria de Zumárraga. Ordan pixka bat horregatik da izena. Barkatu, ez edo, sagarra eskuan, ez? Bai, hori da. Arramata guzti. Dake sagar bat, adar txikitxo batekin eta hosto batekin. Sagarraren esanahia, alde batetik simbologikoki deritzon guztia, pekatu originala eta historia guzti hori, baina beste aldetik hemen sagarra oso garrantzitsua izan da baserritarrentzako, batez ere sagardua itxeko eta bizimodu bezala, hemen daukegu igartu behiti hemen gertu, así que dana dago erlazionatuta. Saben preparauta, baina bikain datorze, goizian egon garen bezala igartu behiti esautu dugu, eta hemen Ama Virginia sagarrakin. Hemen ingurumenan sagarra oso garrantzitsua izan da beti, ezta? Ara, hortxe gure gaurko azken puzleko pieza. Zurari eta itxasontzi formari sagarra batu zaie. Hirurak izan ditugu gure gaurko ibilbidean bidelagun. Antio ermita Gipuzkoako 3 tenpluen ibilbideko elizetako bat da. Arantzazu eta Loiolako santutegiarekin batera, beraz, asko dago bertan deskubritzeko. Eguna amaitzera doa, bai, eta leku ikusgarri honetatik agurtu behar dugu, merezi duen bezala. Barruko egitura ikusgarriaz gain, beste altxorrik ere badu Antiok. Akustika zoragarria. Kontzertu handien lekuko isila da tenplu ederrau. Zero berik gaurkoa agurtzeko Mikel Lizarralde organo jolearen musika baino? Gozatu! Bukatu da gaurkoz, ja eguzkia sartzen nahi da eta oso egun polita pasa edo. Zepena, azkar pasa egun. Oso azkar pasa da, bai. Nik zaldina ez nun espero. Nik ere ez, hasieran pixkatola urduri, baina gero soltatu geha zaitun eta izan da ikaragarria. Ikaragarria benetan, eta izan de kontratua izan da, pasada bat. Nik kamaron faltan botakoet, hoi seguro. Argi dakagu berriro biziko degula hau, noizbait eta
Eta ze ondo bazkaldu den, Tripa betea, tripa betea. Eta ermita? Ikaragarri polita. Ikaragarri. Bai. Eta museoa ere, igartu baiti baserria, oso bitxia eta ikusgarria erabat. Egia esan, Gipuzkoa bizitzekoa. Bai. Bizi Gipuzkoa!